Egun historikoa gaur Baionan, Abiron taldeak lehen aldiz top 14ko finalerdiak jokatuko bai ditu Okzitaniako Tolosaren aurka. Jarraian landuko dugu gaia luze eta zabal arratsaldeon ikus entzuleok, baina horretaz gain, asteburuan sasoi hasiko duen Lapurdi Arraun taldea eta bihar Miarritzen ospatuko den harrotasun eguna ere izango ditugu aipagai. Ongi etorri! Biarritzeko LGTBI+ harrotasun desfilea, aurten ekainaren 21ean. Un moment revendicatif. Eskubideak aldarrikatzeko eguna eta besta egiteko. De fait, parce que pourquoi on le ferait pas dans la joie? 25. edizioa beteko ditu besta honek. Eta ondorioz aurten goleloa, berdintasunak ez du beste 25 urtez itxarongo. Que l'égalité existe, elle soit réelle pour toutes les personnes LGBT. Frantzian iaz berrirore eraso asko gertatu zirela salatu dute. 1620 LGTBI fobia kasu eta nazioartean egoera are okerragoa dela gogorarazi du Le Basko elkarteak. Kezkatzeko egoera lortutakoak galtzea posible baita diote. Faire en sorte que diminue l'LGBT-phobie. Ekainaren 21ean beraz, desfilea hondartza handitik abiatuta, Biarritzeko karriketan barrena, eta ostean gaualdia kasinoan. Lapurdiko Arraun taldea Erneen 9 urte eta prest denboraldia hasteko, asteburuan, Kantabrian eta Pasaian, eta ekainaren 28ean Donibane Ziburuko badian. Guretzat da hitzordu nagusia, janden gelezake antolatzaile bezala eta etxeko arraunlariek haien prestazioa erakustea hor zaleei, familiei, lagunei eta hori bat da. Azkenean estropada bakarrak da maila hortakoa hemen iparaldean jokatuko dena eta jokatzen dena urtero, orain 23. edizioa izango dena. Beraz, hori handi bat, aurten ere olako estropada hemen antolatzea, Doniban eta Ziburu arteko badian. Bigarren mailako liga, 22 arraunlari, denboraldiuntako berritasunen artean, prestatzaile fisiko bat, Unai Abenabar eta eskarmentu handiko entrenatzailea Aiarra. Ahi esan, abentura politia, ilusio handiarekin hartu nuena, eta pasioz beteta gabiltza egia esan. Burua gehiago jaten da entrenatzaile zarela, Arraunean zaudenen, ni gaina entrenatzaile izan naizenen, beti ontzi barruan ibili naiz. Eta gehiago sentitzen da ontzia, gehiago notatzen da zer egin behar den, zer ezikitu behar den, eta orain kanpotikan burua pixkat gehiago jaten da. Sufritu gutxiago, pixu aldetik handa hola, baina buru aldetik gehiago. Aldaketa asko, Mikalekin, beste manera bat lan egiteko, beste entrenatzaileari konparatuta, baina oso ongi entrenatu gira uste dugu, eta ikusiko dugu larun batean ze maila emanen dugu liga behi hortan. Ze gehiago ekartzen du Mikelek? Uste dut arraunlaria izan da azken dola 2 urte oraindik arraunlaria zen, eta uste dut hurbiltasun hori gehiago ekartzen du Jon Salsamendi baino hori ekartzen digu bai. Lapurdiko Arraun taldea gogotsu, leian sartzeko prest, 33. estropadak ekainaren 28ean Donibane Ziburuko badian, arratsaldeko 4:00 emazteak nor baino nor, oren bat geroago gizonen zoin gehiagoka, hartadikearen ondoan. Errugbia protagonista beste aste batez Lapurdiko hiriburuan finalerdietako partida Toulouse handiaren aurka, top 14 irabazteko bidearen azken txanpan. Pentsa badu 40 urte pasa erdi finalik ez dela ezagutu edo bizi izan maila profesionalean, abironentzat, beraz badu alde historiko bat, eta jakinez nolako giroa dugun taldearen inguruan asteburu guziz 13.000 pertsona metatzen dira jandozen, beraz noski olako hitzorduetan irriarekin eta plazera handiz segitzen ditugu berriz.
Bai, animoa goian, zen da azkeneko partidua bakarrik ez, aurrekoa ere Tulonen kontra ere polita izan zen, serioa, gauza guztiak hor ageri ziren, aurrian, erdian, atzian, partidu oso serio eginda Tulonen kontra, eta gero, nola esan ez, Clermonten kontra joan den ostialian hemen, etxean, hemen zeon erotasunarekin, etzion aukerarik eman Monferrani bat ere aurrera joateko, dana hor ito intzuten, etzan euria bakarrik, Baionak ematen zuen euririk etzuela hiri berarentzako, zerua guretzat tximistakin bestak zer dena argi. Joan den ostiraleko partida erraz gainditu zuen azkenean Baionak, oraingoan ordea oso zaila dirudio Okzitaniako Tolosako talde erraldoiaren aurka. Jokalariak nere ustez orain badakite, aurrean Toulouse da, Tolosa, eta horiek esperientzia eta palmaresa eta jokalariak eta ekipoa oso handia da. Gaur egunen apustuak egiteko frontoia emezela, hor dana Tolosan alde hongo da, baina kontuz, zen da hemen animoa handia dago eta... Momentuan ez da deus galtzeko, partida bakar bat da, egia da Toulouse dela eta tituludun nagusia, baina berri momentuan gu bat ditugu gazte batzu hemen Baionan ari direnak, nahi dutena frogatu gai direla olako desafio baten ere maiteko, eta beste batzu utziko dutena, Camille Lopez, Guillaume Roet, Uzer Jassin bezalakoak, eta nahi dute luzatu asteburu batez eian abentura. Hirian euforia nagusi eta giro ona nabari da. A tope danak argatuta, adrenalinak eta humorea eta konfiantza. Jokalariak ere itxaropentsu naiz eta presioa orden. Ongi baino beto daki zer den hori Asier Altunak 80. hamarkadan jokatu zuen Abigon Baionet taldean eta final erdietara sailkatzeko partida jokatu zuten Biarritzen aurka, Baionaren memorian dagoen eguna. Gure garaian, oin dela 33 urte, finalen laurdenetan jokatu genduenean, Miarritzen kontra, horrea beste partikularra izan zen, zentik, Miarritz hemendikan 4 kilometro terditara dago, eta aste guztian guk lana egite genduen, hemen hirian barrena ibiltzen zeanean, jende guztiak atzetikan, igandeako partidua horren presioa sartzen, eta Lionerako bidaia antolatzen pasa dute askok eta askok astea Baionan, 7 ordu inguru autoan eta bertan gutxiengoa izango direla dakiten arren dena emateko prest dira. Nikola bertara joanen da familia eta lagunekin aspalditik txartelak erosita Baiona final erdietan izanen zela jakin gabe. Hasi rekordea lana egin behar du biharamunean Baionatik jarraituko du beraz partida. Beste komentarioik ez dago, hemen nola joan behar dan, zenekin, biletei badan, sarrera mundiran, zenekin joan behar dan, espazia joaten, zeatik anetzean joaten, eta nola ingo duten, eta Tolosa, eta bestia, eta egun guztia, goizetik atzaldera, jende guztia hortaz ari da. Apostua egin ginen familie eta lagunen artean, jonden apilaren 8an hartu ginintuen txartelak, alokatu ginen 9 tokiko autobus tipi bat, eta hotela ere inkasean, anulazio opzio batzuekin inkas, baina bagoaz, beraz lagun eta famili tartean, asteburu pasa Lionen, ostiral goizetik, eta larun bat gauean itzuli. Denboraldi hau bikaina izan da txuri urdinentzat eta irabaziala galdu mugarri izanen dela diote zaleek. Enan prespusatzeko, suposatzen dut ere kriston giroa egonen dela hemen pantaila erraldoi erikin eta Baionan, eta pesta egiteko prest edo zoen kasutan, iduritzen zaut Baionako pestak ere surita urdinez egiten alko ditugula joten. Peña Baiona taldea beti erne, zaleak laguntzeko, bidaia albezain merkeak antolatzen dituzte urte osoan, eta preseskin gaur goizeko 5etan 2 autobus eta 10 kide Lionerat abiatu dira. Izigarri konten, ez du behine ikusi olakoi, eta berbazken aldia, eta hartako, abiatua naiz Lionerat, ikusiko zeginen dugun, alduten hainen dute, eta konten izanen gia. Biziki edera da, segitzaren dako, guretako momentu handi bat da. Lehenik da sekulako paria. Izigarria da. Hirianako, komertzatenako eta eskolegianako. Lionera joan gira, zelaia animalekoa da, 60.000 jende biltzen ditu, guk ez dugu usaiarik, hemen jandu zen, 13.000 bat bada, ordean. Maluski bada bizpairu jokali kolpatuak, baina bada denetan, eta nik uste behar da jokatu normalki, eta gero ikusiko du
ze gertatuko den. Ikusi du, bi matxetan zein duten, eta bai, berdasin etxe, bai. Obaloa den baloi horrek batzutan sorpresak egiten ditu, pumpa on bat, xantza pixkat, entsegoan markatu. Ez da beldurrik izan behar, partidaten gainean kutsera pilda, hoberenak irahaziko du, eta zenako ez Baionak. Joan den astean bezala, aldi honetan ere, Baionako Herriko Etxeak 35 metro karratuko telebista handia ezarriko du Roland plazan, Errobi Baiaren bazterrean, zale bilduko direnez, trafikoa moztuko dute ere inguruetan, arratsaldeko 7:30 eta gauerdiko 12 arte. Ikusentzuleok, hauxe izan da guztia gaurkoz, gogoratu Lionera joaterik izan ez duzuen zaleek, Baionako Roland Barthes parke honetan, telebista erraldoian match historiko hori ikusteko aukera izango duzuela. Gu igandean itzuliko gara, astero bezala, astekariarekin hemen, ETV baten, bien betartean, izan ongi.